be the greatest, you can be the best. You can be the King Kong banging on your chest. You could beat the world, you could beat the war. You can talk to God, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock. You can move a mountain, you can break rocks. You could be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you gon' find yourself Standing in the Hall of Fame. Yeah. And the world's gonna know your name. Yeah. Cause you burn with the brightest flame. Yeah. And the world's gonna know your name. Yeah. And you'll be on the walls of the Hall of Fame. You can go the distance, you can run the mile. You can walk straight through hell with a smile. You could be the hero, you can get the gold. Breaking all the records they thought never could be broke. Yeah, do it for your people, do it for your pride. Are you ever gonna know if you never even try? Do it for your country, do it for your name. Cause there's gonna be a day when you're standing in the Hall of Fame. Yeah. And the world's gonna know your name. Yeah. Cause you burn with the brightest flame. And the world's gonna know your name. And you'll be on the walls of the Hall of Fame. Be a champion. Be a champion. Be a champion. Be a champion. The walls of the Hall of Fame. Be students, be teachers, be politicians, be preachers. Be believers, be leaders, be astronauts, be champions, be truth seekers. Be students, be teachers, be politicians, be preachers. Be believers, be leaders, be astronauts, be champions. Standing in the Hall of Fame. And the world's gonna know your name. Cause you burn with the brightest flame. And the world's gonna know your name. And you'll be on the walls of the Hall of Fame. You can be the greatest, you can be the best. You can be the King Kong hanging on your chest. You can be a general, you can beat the war. You can talk to God, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock. You can move a mountain, you can break rocks. You can be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you can find yourself Standing in the Hall of Fame. Azkenean iritsi daguna, zuen azea mutiak. Guztion ametsa betetzeko, hauten ditugu aukerak. Irabazten duzuen unean, han egongo gera denak. Zumaitik kanbiatzen dizueu, gure animo guztiak. Irabazten duzuen unean, han egongo gera denak. Zumaitik kanbiatzen dizueu, gure animo guztiak. Egurra mutiak! Apa, mutiak! Zumaiako kojoeniak, espero diablo horrein aldean egurra matia, eta horren gaituk animatzen. Aupa! Sorte hon urren gaztian, eta aupa pulpo. Sorterik onena pulpoko juvenilei, ze Espainiako txapelketako fase finala dakate urrengo egunetan, eta bueno, bakizue, eman egurra. Aupa pulpo. Ganoie! Logroño! Agaitasuna! Aupa pulpo! Digamos, tía, ánimo, es Logroño, el negocio de tu mano, baina, venga, suerte de nahi. Venga, pulpo! ¡Pase, pulpo! Pulpo, animo guztia Zumaitikan. Honen asaste. Irabazingo zuen. Sorte hon. Aupa gutila. Aupa Zumaia eta...
equipo, hostia. Santelmo sakrifikatuta aurten irazi, grazioak, ¡Va, Pulpo! Animo gaztiak, egurrak atalanei, eta aurten bai, animo! Ia mutiak, bueno, Santelmoak, repetizioak, festak ezin digukau, hortakoak izin behar dezuen. Ez, bueno, animoak emateko ekau, zuen buruan sinistu, zuen aukeretan sinistu, guain indako lan guztia erakustea. Bueno, suerte, hengo gaitu bueltan. Haupa mutiak, ez da edo zeinen esku, zuek azken urteetan eman dezuen nivela ematia. Eta, bueno, espero turrengo azteko txapelketan alde zuen guzti emango zuela, betire hankak lurrian eukita. Beraz, sorte hon eta haupa Pulpo. Bueno, mutilak, bertan dakazue, Logroñon lehenengo fazia. Hortzak ez dutu, zuek dakazuena, barruan dakazuena erakutsi. Eta Zumaiarran kasta atea, eta Ibaldi gaurrian zein da hon, jota dana eman, eta horrekin nahiko izangoek. Eta gauza ondo guten baitu, bueltan Ginez handi batekin ospatzeko beneango bat jo beti. Suerte danoi, animo hundiginak Irlandatik eta eutxiko jai. Nik animo abialu nahiskizuet. Ekipa hundiak nahi duen helmuga lortzitue. Zuek ekipa hundi bat zeate, eta seguru nago nahi zuen helmuga horta iritsiko zatela. Eman eurra. Animo, sorte hon, eta honena zatela ezaztu, eta Ibon eta Andresei kaso handia egin, Asko dakileta, haupa ekipo, venga, mucho bat da noi. Txapelduna! Aio, txapeldun, txapeldun! Garrote! Zorionak mutiak, Espainiako txapelketara klasifikatzeagatik, eta Tumas Liuren partez, haupa Pulpo! Venga! Agurra eman gai urri joan, Urra! Pulpo, hostia! ¡En el partido ahí, grandioso! ¡Pulpo! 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 Sí, Venga, venga. ¡Vamos, era ahí, venga! Venga, dale ahí. A menos oficina ahí. Y Ascarris, aspire también que la hostia. Y Telmo, Juna y Villa. Y loco, Neitu jo bego, ja berri, ze hostia gertatzeken. ¿Se Logroño? Y lokaleko botia arte hau da guazen ahi. Ja berandu gaitu, ezin izan dugu urreo jakun, baina, bueno, hemendik animako ez edako. Itxoin nahi, itxoin. ¡Eutzi, la hostia! Dale. Ya, mi potro que Venga, mutilla, vais a ver lo que os voy a decir yo, que sois unos paquetes. Haupa mutilla, gure adinera iriste zatenean, datorren hastia pasako dizuten momentuak gogoratuko dituzue, baina betirako. Así que ondo pasa, disfrutatu eta irabazi, baina irabazten bat zute, beste aukeraren bat hor zute ondo pasatzeko. Mutillak, zuen asteburua aiertu da. Alkar lagundu, bai kanpo barruan eta bai kanpoan. Pozez jolastu eta sobre todo disfruta. Ikusiko zuten nola korratuko zazten, hemendik urte batzueta ze gauzak egin zuten. Animo eta venga, a tope! Haupa, mutiak!
guain dela 25 urte, lortu genuen gu igoera Logroñon. Seguru nago zuek ere lortuko dezuela aurten. ¡Emon egurre! ¡Apa pulpo! ¡Apa! Bueno, chavales, llega el momento clave, la última oportunidad, no me toquéis los huevos, y es aurten bai, aurten bai, hostia, ¡hurra! ¡Apa mutilak, a por ellos, vamos a machacar, que se quema, Logroño! 3 urte segidan Espainiako txapelketa eta aurten bai, aurten egurra atera duzue, katalanak eta naparrak eta danak atxo dituzue. Eman egurra da, hostia. Venga, mutila. Nik gauza da bakari, hemen kopak zeude gatzian. Hemendik pare bat astea beste kopa bat gehiago seguru. Niretzako gomendi gonena da gauza bat. Disfruta eusatzue. Disfruta eusatzue momentu bakoitza. Disfruta eusatzue baita kaka egiten izaten momentua ere. Zer egiten dezuen, ez zaigu hainbeste inporta baizik eta arro gaudela zuekin eta berriz ere arro sentituko gehala. Hemendik urte askota gertatuko zaizue guri gertatzen zaiguna. 25 urte dira, gu jokalari, ni entrenadore nitza da, beste batzu jokalari zia da, Logroñon ascenso bat lortu zuela. Oain, 25 urte eta gero, zuei tokatzen zaizue disfrutatzia momentu bakoitza hemendik. 40 urtea, Santelmotako festa guztietan eta Santelmotako parandetan aurten gertatuko zaizkizuen gauza horiek izango dira zuen konbertsazioko gaiak eta disfrutatu. Apa pulpo! Apa! Ekipo, asteburu ondila iritsiek, urte guztian gauzak ondo indituk, ondo entrenaudek, lortu bergenean lortu diu, eta hani berdiuna konfia hau, tio, gure buruan sinistu, osea, demostra dezu, urte askotan neozer lortzeko kapaz esatela, kriston kalida, kasue kriston ekipua zeate, orduan, seguru nitxok, ekipo bezala jolastu ezkeo, osea, lortuko kela helburua, osea, dudik ez euki, afizioa bertan eukiko zue, eta bakarrekin berdezuna relajau, sinistu, eta, tio, partidu iriste genean dan aman, bale? Horrengo gaitu danak, Apa pulpo! Apa, mutila, pulua, eta aka, kapenu. Apa pulpo!